Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan zuzenukitzailea egingo dugu. Ariketa honetan, funtzio honen zuzenukitzailea kalkulatu behar dugu iza batean. Horretarako 3 urrats hauek egin behar ditugu. Lehenengo biak dira funtzioaren balioa kalkulatzea eta malda kalkulatzea. Horretarako f'(a) egingo dugu. A izango da bat ariketa honetan. Eta hirugarren urratsa da zuzenukitzailea idaztea. Orduan, f1 kalkulatzeko iza ordezkatuko dugu batekin. Bat gehi bi ken bat gehi bat izango da 3. Hurrengo urratsa egiteko deribatu behar dugu. f' kalkulatuko dugu, 3 iza berbi gehi lau iza ken bat, eta orain ordezkatuko dugu iza batekin. 3 gehi lau ken bat, zazpi ken bat, 6 izango da. Hau izango da gure malda. Eta azkenik, zuzenukitzailea idatziko dugu. Malda, x ken puntua, gehi i. Hau izan da zuzenukitzailea, orain garatuko dugu, 6 iza ken 6 gehi 3 minus 3. Eta hau izango da zuzenukitzailea iza batean. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.